Kaixo, ongi etorria, orain zatitzaile komunetako handienak zer esan nahi duen eta nola kalkulatzen den ikusiko dugu. Hortarako, nik lan bat aurreatu dut. Zenbakiak deskonposatu egin behar dira. Oida, lehenengo goza jakin behar dezuna. Hemen ditut. Eta prozedura da, biderkagai komunak hartu behar ditugu eta berretzaile txikienak aukeratu behar ditugu. Orduan, lehenengo horretan, zatitzaile komuna handiena. Ikusteko zer esan nahi duen ariketa egingo dugu. Goazen ikustea hogeren zatitzaileak. Orduan, zatitzaileak hogerenak dira bata, bia, laua, bosta, hamarra eta hogeia. Hogei. Hamabi den zatitzaileak izango lirateke. Bata, bia, hirua, laua, seia eta hamabia. Hamabi eta hamabi. Lehenengo gauza da zatitzaileak kalkulatzea, bigarrena komunak zeintzu diren esatea. Komunak dira bietan daudenak. Bata bietan dago, bia bietan dago, laua bietan dago. Ez dago besterik. Orduan, handiena zein da? Handiena laua da. Hori da, erabat kalkulatzeko. Eta bigarrena, adibidez, zatitzaile komuna handiena, hogei eta bederatzirena. Hogei deskomposatu dugu. Horran, zatitzailea, bederatzirena, zatitzaileak izango lirateke. Bata, hirua eta bederatzia. Zein da hemen eta hemen dagoen komuna, zatitzaile komuna? Hau besterik ez dugu gelditzen, bata. Ze hirua eta bederatzia ez dira komunak, horkoak ere ez, horran, bat izango litzake zatitzaile komun handiena. Modu hau ez dugu jarraitzen. Hau da, ulertzeko, ze esan nahi duen zatitzaile komun handiena. Goazen, hortarako prozedura jarraitzea. Eta da, adibide, zatitzaile komun handiena, 24 eta 84. Horran, deskomposatu bat dugu, 24 egina dut dala, eta 84 egina dut dala, eta egin bat dugu. Biderkagai komunak hartu behar ditugu. Zeintzu dira komunak? Bia, hirua, eta zazpia ez, zazpia egin badago, baina horrez, orduan da, bia eta hirua. Eta bigarren galdera, berretzaile txikiena, zein edu, honek, ala honek, hau da, bi ber hiru, hau da, bi ber bi. Honek du txikiagoa, horren hau hartu behar da. Bi ber bi, eta hirua hemen da hiru ber bat, hemen da hiru ber bat, hiru. Orduan dau, lau bider hiru, hamabi. Bigarrena, zatitzaile komuna handiena, 42 eta 56. 42 eta 56 deskomposatzen dira, eta ondoren hartu behar ditugu biderkagai komunak. Bia bietan dago, hirua ez dago bietan, zazpia bietan dago. Orduan, bietan daude bia eta zazpia. Bia zein da bere berretzaile txikiena. Honek du biber bat, honek biber hiru, orduan txikiena da biber bat. Eta hemen zazpi eta zazpi hola gelditzen da. Bi bida zazpia malau. Hau da, zatitzaile komunetako handiena. Urrengoa, 42 eta 55. 42 eta 55. Zeintzuk dituzte berdinak? Ez bi, hiru, ez bost, ez zazpi, ez hamaika, beraz, ez dute bat ere berdinak. Orduan, bi zenbakiak zerkin zatitu daiteke? Bat zenbakia. Ez badute komunik, bat da, zatitzaile komunetako handiena. Azkenaz, 56 eta 1260. Goazen ikustea zeintzu dituzten komunak. Komunak dituzte bia, txikienarekin, bi ber hiru, bi ber bi. Urrengoa, hirua ez da komuna, bosta ez da komuna, zazpia bada komuna. Orduan, bi bider bi lau, 28. Tala bukatuko nuke, zatitzaile komunetako handienarekin. Ondo izan, beste bat arte, agur.